Egitasmo hau gauzatzeko jende batek dexente lan ordu sartu du. Adibidez Norak, bere lagun Kristinak, esango nuke hoe garatu zutela plana hasieratik aspaldi, goatzen bazate orain bi urte inguru, hemen eintzan oso ekitaldi polita larun bat eguerdi batin, justo plan hau aurkezteko. Geoztik hau plan hau udalai pasatzitzaion, tantxe ondo aztuta, da orain hilabete batzu ba, hartu zuten da aurrea atzegotan da. Planaren ingurun orduan elkartu ginen jende batzuk, Kalapietik, Egia Bizirik, udalarekin elkarlanin, auzoko jendia, ba, justo egokitu deu plan hau, txukuna irutzen zaigu oso, auzoaren zara daugarri, auzo erosoago eta atseginago iteko, lentasuna oinezkoei eta bizikletei emanda, nolabait kotxeen kalteetan, kotxeen... Udalak esan dugu, abuztu aldeako inda egon gotedan, dena alde, abuztuako inda egon goda.